Gaur, abuztuak 15, Orreagan bildu gara Karlomanoren armada suntsitzea eta lehen erakunde juridikoaren sarrera aldarrizkatzeko. Nazioartean eta Euskal Herriaren ordezkari izan zen. Navarrako erresuma Ibainetako pasabidean lortutako garaipenek antolatzeko modu propioa mantentzea ahalbidetu zuten. Pirineoetako zuzenbidean oinarritutako gizarte egitura politiko bati bidea ireki zioten. Lehenik Iruñeko erresuma gisa eta ondoren Navarroko erresuma gisa. Nafarroako euskal komunitateak Akitaniatik Trasmiera, Aragoi, Errioxa eta beste historikoki Baskoniari lotutako lurraldeak. Historiaren zehar eskubide horren eta bizimodu horren defentsan Ibera eta Bisigodoekin liskarrak erakin zituen. Bagaude eta bandokideen gerrak bezalako barne gaztatak azkenik Nafarroako monarkia ahulduz joan zen. 1620an estatu gisa desagertu zen arte. Noiztik orduan Baskoi herriak etengabeko asimilazioa eta manipulazioa saiakerak jasan ditu. Historiko eta ukazio politikoa besteen izenak, kontakizunak eta legeak ezarri zaizkio, eta bere oroimen kolektiboa, hizkuntza eta nortasuna ezabatzen saiatu da. Berreareki dezagun Navarroko estatua, ez ikuspegi burges edo kapitalista, langile eta proletarioaren ikuspegitik baizik. Ente berri hori zuzenbide Pirineoaren auzolanean eta batzarrean oinartutako litzateke. Hau da, demokrazia zuzen parte hartzaile eta asamblearioko tresna proposamenak demokrazia burgesen delegazionismoa eta Nafarroako Errepublika Sozialisten batasun sortzea. Egoizpen bitartekoekin banaketa eta kudeaketa langile klasearen eskuetan eta lurra pentsatuta ondasun kolektiboa gisa esparru honetan abuztuaren 15ean Euskal Herria eta Baskoiniako aberri eguna data ez da oroitzapen historikoa gisa bakarrik aurketzen. Baizik eta independentzia, subiranotasuna eta sozialismoaren aldeko deia. Aukeratutako leloa iraultza sozialistaz independentzia berreskuratu da. Gora iraultza sozialista, gora Euskal Herria askatuta, gora erresistentziaren ardatza, gora Palestina askatuta, JK irabazi arte.